Bueno, a ver, pues ahora dirigitzeko dizuet edapenak iruz. A ver, bueno, nik uste dut jendea ni baino esperientzia handiagoa daukana, eta izango dizuet dana ez da beste grupo ezer, eta kontatuko dizuet ez da guk zer egiten. A ver, bueno, hemen Euskal Herrian proiektu asko egiten dugu, oso proiektu potenteak egiten dugu, baino askotan zentratzen da proiektuan eta proiektuaren jardueretan, eta gero ez dugu publizitate handia egiten, bale? Ematen du askotan gure proiektuak ikustarazteak lotsa ematen duguna. Eta hori pues, egin behar, ez da borondatezkoa, eta derren gortu eta gaudet, bale? Bueno, orduan, orain, esango izuen, zergatik egin behar dugun edapena, eta gero, setien, nolako tresnak eskaintzen dizkigu horretara. Vale. Bueno, lehenengo, itzarmena, bale? Bueno, noak esan duen moduan, onartzen digutenean proiektu bat, lehendabiziko pausoa da, konbenio de subvención sinatu. Eta konbenio horretan, konbenio horretan, behitzen dara, konbenio de subvención, hor, agertzen dira, klausula batzu, konbenio de subvención, klausula batzu, klausula batzu, klausula batzu, de la unión. Orduan guk sinatu dugu hori egingo dugu. Eta gero, bueno, Jose Rako komentatu du lehenengo ere bai, konbenioa sinatu ondoren, jasotzen dugu diru-laguntzaren ehuneko 80. Eta gelditzen den ehuneko 20 hori da amaierako txostenaren altzareko. Eta hortan, amaierako txosten horretan, edapena izaten da ehuneko 30. Gero, bautizua hundia dauka. Eta ez badugu egiten, ez dugu jasotzen. Azokan ere bai ikastetzeak aurreratu behar izaten dugu bat. Zerikun bat egitez, dugu guztia gaztatzen dugu mugeko jasentan. Eta eskolak aurreratu behar zemen dugu hori. Utzitez bat egun dugu egin pixka bat gero edapen erako, baina normalian ez da uneko egin izaten. Baina importantea da jasotzea egitea gauzak. Ondo egitea gauzak eta jasotzea. Bueno, lagun errepikatuko dut hori, konbenio bat sinatzen dugu, proiektu bat onartzen digutenean, konbenio horretan klausula batzuk daude, esaten den edapena egingo degula, eta gero faltatzen den ehuneko, osea, diru-laguntzaren ehuneko 20 hori jasotzeko bai edapen on bat egitea garrantzi handia da. Bale, eta beste behar dugu eman. Bueno, Zepiek dauka, literatuta dauka, el kit de comunicación Erasmus. Hori da, berrogeita lau horriko dokumentu bat, eta hori da la Biblia. Hori da, la Biblia ze hor, eretan dokumentu hori dago oso ondo idatzita, gauza guztiak daude oso ondo azalduta, hor aurkituko dituzue azalpenak, informazioak, ere, duak, bideoak, dala. Orduan, azte zarezen ean, proiektu berrik batekin, deskargatu dokumentu hori, lasaiatu, danirako, eta hor dago, dana. Nik dana ez dut errepikatuko, zertan dezue, eta deskargatzea eta ere. Niretzat, dokumentu honetan, batez be, garrantzitsuak dira, bi gauza horien, bai, logoa eta txati horien. Orduan, hau da dokumentua, jera internetetik deskargatzen da, berriro ere, hau bintzen dutanean zuretzen da, eta orduan, egiten dugun gauza guztietan txertatu behar dugu Erasmusen logoa. Eta deskargatu dezakezue egin ikan. Hala, hau garen horri aldean, agertzen da,
eta hor dituzue link guztiak, bale, dago en horizontal, en vertical, para fondos claros, para fondos oscuros, delineados, sin delinear, o no de pilloar. Normalian, beti, berdina jerritzen ditu, gobernuan, pues, desinektatik, eta ditut horien eskatatuta, erasmus karpetan, eta puto, nahi bizten nahi. Hor, topatuko dituzue linkak, link guztiak, eta horren azpian, bueno, dituzue begiratu nola benditzen dira, eta bero hauek dira, zer ezin da egin. Beti, txertatu behar dugu linka edozein gauzatan, berdin du infografia txiki bat jartzen eskolaren atarian, edo web horri erraldoi bat zientifiko. Gauza guztietan, txertatu behar dugu lokoa. Bidea, eta eta ezin ikutu, bale, jarri berdan dagoen moduan. Ze askotan igual letra aldatzen dugu, edo tamaina, edo kolorea, edo txertatzen dugu gure ikastetzeko logoa berrian, barruan, edo jartzen dugu ezin da ezin ikutu, ezin da ezin ikutu, jarri berdan dagoen moduan. Bueno, ez da ikusten, baina berdin. Eta gero bukaeran, amaigu garren horri aldean, abertzen dira txantilloi batzu. Horain arte txantilloiak entziran existitzen eta urtero eskatzen egitun. Eta horainan egin daude. Txantilloiak toko txantilloi behelik dira, ze garren anexoan, eta da adibidez txantilloek edapen plan bat egiteko, edo prentza ohar bat egiteko, edo osabintzikikoen irudi eskubideak baigentzeko, eta ja daude, txantillo, aldi da, daude. Horban, alda hori da zelagatu, eta, bueno, daude gazteleraz, euskeraz jarri, eta sostenean, posera. Baina, horren, edapen plan, jaziko gara edapen plan. Noiz egin behar da edapen plana? Edapen plana egin behar da proiektuaren aurretik, proiektua egin bitartean eta proiektuaren amaien. Orduan da, onartzen dizute proiektu bat, eta da, zabaldu. Tengabe. Proiektuaren aurretik, onartu ezen pronto, lehenengo zabaldu behar dezue informazio, berritzeko denei esan, onartu dizutela proiektu bat, zeratutan beraiek ere bai beste ekintza batzuk egiten dituzte, eta interesgarria izan daiteke zuentzat. Klaustroan, familien, elkatz, hezkuntza komunitate osoan zabaldu. Eta gero diako zer, edapen plan bat prestatzen hasi. Horretarako, pentsatu behar duzue, zertatik egiten duzue, hori garbi dago, eguneko gehian duzuena edoartu. Eta zuek izango zuen zuen proiektu eta proiektu horietan izango dituzue produktu batzu. Ekoiztuko duzue zer bai. Ordu zuek ere jakingo duzue, ekoizpen horiek, norentzat ikertiran, interes jarriak. Adibidez, normalian proiektu guztien hasieran ez egiten da logo lehiaketa bat. Logo lehiaketa alda zabaldu eskola barruan. Prentzan, ez da gauza bat horren argitaratzeko. Baina, hori sortzen duzue, web horri zientifiko bat, hori bai alda, beste maila batean zabaldu. Orduan, proiektuaren hasieran, egutegi moduko bat egin, eta pentsatu zer nahi duzue zabaldu, eta nola egingo duzue. Bale? Claro, gero, importantea da ere bai hori koordinatzailearen eskutan izustea. Ze koordinatzaileak nahiko lan dauka zentru barruan arlo guztia koordinatzen eta bazkideekin koordinatzen eta hau edonok egin dezake. Gero, claro, gure bazkideak atzertarak dira eta beste funtzionatzeko beste modu bat dute. Batxutan adibidez, epeekin oso zorrotzak dira, eta bale ben, eta italen, eta osartzen egiten dago gauza, beste lasaitzutekin. Eta oso gero konfliktoak sortzen dira. Eta zein dago, beti dago koordinatzailea, aber, beste desegin, aber, hau biharko egiko dira, eta oso estresantzia izaten da, eta horretan izan behar dut, eta zein biharko izaten da. Gero, edapen plan egiten dezuten ean, pixka bat errealistak izan. Porque, claro, denek nahi dugu, guk ematen diogu garrantzio dira gure proiektu nahi, baina, gero, beste garrantzirik ematen.
Ordu imaginatu egiten dezutela biologiaren edo animalien ingurua el kriston lana eta zaten dezute, bueno, pues hau argitaratuko dugu en el National Geographic. Pues suerte. Suerte, segurazki oso hori ez da erdinean izango. Eta denek nahi dugu estreintzan eta telebistan eta lertzea, baina normalean ez dituten asorik egiten. Vale? Eta gero hori garbi eduki, ez dala zabaldu behar bakarrikan ikastetze barruan, bezik eta herrian eta herrialdean eta Europan. Bueno. Gero, proiektua egin bitartean. Bueno, proiektua egin bitartean, pues, argitaratu behar dezute edo zabaldu behar dezute egiten duzuen guztia. Nik uste dut, dana dago kite komunikazioan urretan, eta gainera oso oso garbi dago. Orduan, nik pentsatzen dut, normalian gelditzen garela gehiago anekdotekin teoriarekin baino. Orduan, egin dudana, egin da, adibide batzuk jarri. Nik egin dako gaso batzuk jarri dizkizuetenen, eta, bueno, pues, igual, lagun garrien esaten baldin bada, pues, pues, ondo, baina ez da beste minutu ez ere, digamos, arro. Bueno, lehenengo gauza, linkatu behar dezue proiektua web horrean, eta jarri behar duzue informazio osoa. Eta gero ere bai, ikastetzeko blogean, pues, egiten duzuen gauza guztiak argitaratu. Eta sare sozialak ere bai. Sare sozialetan etiketatu beraz, plus, plus, importantea da. Gure eskolan, bueno, nobezita ikastolan egiten dutlan Donostian, eta guk ez dakagu sare sozialik. Orduan nik erabiltzen ditut niria, bueno, berez, ni zinefran sare sozialik eta hasi nintzen, nire lehenengo Facebooka eriki nuen, nire bigarren erasmusaren. Eta hori indaka TikTok, Instagram, Twitter, Facebook, erasmusei ezke, dugu. Eta gero importantea da, nazioarteko dimentsioa emateko proiektuari importantea da zuretzat esozial pertsonara erabiltzea. Ze normalia jartzen duzu Erasmus Plus eta zuen bazkide eta kontaktu guztiak konpartituko dute edo like emango diote. Eta klaro, gero juten gara proiektuak berriak egiten eta kao, gure Erasmus kontaktuak ekero eta zarrenak mautia. Kontaktu horiak ere bai normalian, edo laik ematen diote, edo kompartitzen dute, eta okoten gara zagartzen. Orduan, web horrian nola jarri, jarri zuen gure web horrian. Bale, baina kasu, claro, hau da, gure publikoa eta esan behar du oso, danat oso transparentea. Orduan jarri du hor, gure akreditazioa publikoa da, eta onartu diguten helburuak ere bai. Aurten ditugu bi proiektu, eta bi proiektu horiek elikatuta daude. Adibidez bat da kilometro zero elikagaien inguruan, eta egiten dugu frantsesez eta gazteleraz, eta bueno, pues, proiektu osoa hor dago. Eta bestia da, bueno, goian daude gainera posterak, eta bestia da PUL, hau da PUL da Proud of Our Language, eta da hizkuntza gutxituen inguruan, vale? Transilania, Finlandia, eta italiakoekin. Eta, bueno, informazio guztia dago hor web horrean. Eta gero ere bai jarri dugu, ikasleen aukerak eta nola egin dugu, ze baldintzan zeuden, sarirunak ere bai aipatzen dira bertan, batzuek permuta eskatu dute eta hori ere bai, oso dan da oso berbantena, eta super gabe, eta dan dago jarritan web horrean. Bueno, beste gauza bat normalian egiten dena da Erasmus txokoa, bai? Ikastetze sarrera normalian kokatzen da, eta da oso bizibilitatea emateko da oso ondo dago, ze karo, etortzen diren gurasoak eta bizitaren batzenak, ez ikusten dute, eta bai, bizitzen da, eta bai, normalian galdetzen dute. Albaldin badezue implikatu plastikako irakaslea, pues, gauza zoragarriak egiten dituzte, adibidez proiektu honetan, plastikako egin zuen, pues, oso autogita, autobusa, Erasmus Plus autobusa, nondik nora joango ginen, eta ba, aurten adibidez, gure plastikako irakaslea dago bajan, eta egin ditugu, pues, bueno, karturinetan jarri, hango gastronomia, eta leku turistikoak, eta futbol talderak, mozien. Baina, bueno,
Pues hori, jegi. Bueno, beste zer, beste gauza bat, pues ikastetxean zabaldu. Hau ere bai, eta superpresa, bai, egurean, egiten ditugu erasmusak DDH-en, da, DDH-eko ikastetxe bat, eta egiten dugu normalen irugarren eta laugarren mailan. Orduan, proiektua bukatutakoan, ikasle guten dira lehenengo eta bigarren mailara, eta guten dira gelaz gela proiektua azaltzera. Nik hasiera batean pentsatzen nuen bakarrikan bidaia kontatuko zituztela, gurtze, ba, oza, kontatzen dute gana, eta normalian, gainera, lehenengo eta bigarren mailako ikasleen nahiago dute, beste ikasleen gantik jasotzen informazioa bugandik, baino, hori, oso errazi. Bueno, gero logoa sarreran, ba? Gero egin genuen urte batean, eta, bueno, soldo genitu zan, eta jaitu egiten. Ikaslek egiten dute logo fizikoa. Orduan, jartzen dugu sarrera logo fizikoa, eta jarri genuen estalita banderekin, eta zer egin genuen jolaz garaia usatu. Zure, tant, lomaz, jolaz garaia usatu. Orduan, bi ikasle kontatu zuten proiektuaren ondien horakoa, eta gero sartu genuen Oa, eta euskal txizunariak, txapiskabat, eta, bueno, kasileak, porque hau egiten zuten bakarrikan frantzesek, ikasleek, besteek, etzekiten ez da, porque ez importan konfimiento. Baina, klaro, nola klase erdi bat gadu zuten, pues, ja, interesa, ja, ez behar ditzen. Eta proiektu honekin batera, klaro, egiteko, egin zuten logoa imprimatu, irude imprimagatu bat. Eta guk ez gede, bueno, bada, garritak hau, eilo de imprenagatua. Ez gara, menin ez gede, egin gara ditzen. Orduan, gudu ditu, egotatu zitzaigon, kontratatzea, ezka, Maria Romero Lastio da. Honek dauka, Donostian estudio bat, Kosinomia estudio, eta egiten dute, egiten du, egiten du bitziak eta biarritakoak eta hiru de imprenagatuekin, eta ikastaruak ematen dututa bat aleran, eta nahi egon gatu dozan, eta Dau, kontratatu genuen ezka hori, eta hori izan, bederatzi zailo eman zituen ikastetzean, eta ikasleek berakin batera egin zuten logoa. Orduan, logoaren inaugurazioa, bueno, oso bidatu genuen, bidatu genuen oso jatorra zalako, lako, eta batez ere prentzara ditzeko. Klaro, zure prentzara ditzen bat dimadezue esan ez, logoaren inaugurazioa egitar degula, vamos, ez da, igual. Baina, genien artistak, gorako datzene bat, zetorrela, ikastetzena, eta orduan, eta gero, proiektu honetan, proiektu hau ere baizan, izkuntzen inguruan, eta sartu genuen literatura. Orduan, sartu genuen literatura eta irakurri behar zuten inguru bat frantzesez, eta ez dela gazteleraz. Eta gazteleraz irakurri behar zuten El faro del silencio. Eta gu Facebooken bidez, jarri nintzen harremanetan Ibon Martinekin, ikaslearekin, eta nik ez nekien, baina kasuari idadez, gure ikastetzeko osoan bizi honen zan hamar urtez, eta gure dutu zitzaio oso ideia hona, eta baiet, etorreko salagurekin pasaiara, liguran erratzen dian, estenatoki guztietara, eta gure posoari iztia zioan, nondik atera zuen kontatzera, eta hori dana. Pandemia garaian izan zen, eta hartzen dut zato. Baina, klar, esaten duen, hombre, prentza da, esaten mali badio zu, Ibon Martin, atorrela zuekin, pues, hori, eta gero, segun zuen proiektuaren arabera, aldo zue, edo nor, gombidatu, edo pilolari bat, edo. Adibidez, Gourmet proiektu horretan, aurten dakaguna, frantzesak dato zenian, ingo dugu Masterchef lehiaketa bat. Eta, orduan, hor nabil, ez dakit, Arginiano, Zale, zate, zuetan, ezagutzen baldin badezue Donostian, zutaldari famature bat, bezedez lehezan, eta zertuko gara ikastetzera ekartzen. Eta ikaslei pilo bat gustatzen zaile, eta prentzaren, zelebrikiz bat egun, zelebrikiz azak egiten. Gero, beste gauzatu bat egiten dugu. Burtzo amaiera, normalian egiten dugu, bueno, ja, ez dakit, porque pandemiarekin, ja, genostik ez dugu egin, baina pandemiarekin, no, bai egiten genuen amaierako festa, eta festa horretan, familia guztia gomiratzen genitun, eta ikasleek kontatzen zintuzten beraien proiektua, pilo bat gustatzen zaile. Batez ere, Finlandian eta olako lekuetan egon diren egin, hori esaltzea asko gustatzen zaile, eta beste modu bat, proiektua zabaltzeko.
Prentza, bai, prentza, edapena esaten dugu nia, normalian, beno, que zegoen, no, prentza, bueno, pues, prentza, ez, egin dakat, edo, lako, eskeneko bat, bide guztiekin, eta bidaltzen diet, eskaerak etengabe, eta oso, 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 gutxitan, erantzuten didate. Kit de komunikazioa horretan, hor bai da, bueno, erritzikietan egia da, asko zerrezagoa izaten da, adibidez, erratian agertzea, baina Donosti, Bilbo, edo Gasteizen, pues ez da hain erreza. Orduan, irratia, nik ez dut inoiz lortu, eta urtero deitzen dut, baina merkene mania, por lo visto, baina kit de komunikazioa horretan, hor bai dago, Radio Erasmus. Orduan dago link bat, hor alduzue jarriko zuen izena eta zuen proiektua, eta nola hori Erasmuseko badan, pues normalian beraiek bai, uste dizuete zari batean ateratzen. Gero bertako prentza, biek bai, hori emigran uste usalba da dira, bai. Donostien adibidez dago hitza, bueno, bideko guztietan, ebarra eldako eta kito, bideko guztietan dago prentza lokala, eta horien normalian bai, izabete, edo, bueno, ez dakit interesa dute, baina gutxienez, miratzen dira. Eta horiek beti agitaratzen dute. Horri guk normalian egiten dudana, pues... Guk Donostian egon da, pues, klaro, beti gombidatzen dugu tamborrero batzuk, eta normalian egiten dute olako ekitaldi berezi bat, eta bon, bandera izken kitatzen dira gauzaki, bai, bide totalmente. Eta, osatik batera, normalmente, osoiek, eta, pues, akitaratzen duza bat. Eta gero batzutan, niretzat dira, el correo, eta lehen batzutatea, ziko nerral, jatea, ari izeka, bueno, ja horiek ez ditu zertatzen. Eta batzutan, zorte ondiarekin batzutan ikitatzen dira. Eta jarri dut dizuet, adibide hau, zegoen, behin lortu nun, teknologiakoa ez naiz, guztien guztien bezala, bueno, pues behin lortu nun, eta nire esan zan hartu da pagina, artikulu bat, gure proiektu gana, ez guztien. Eta, baina, bueno, baina gazetari entzan etorri. Eta, orduan, eskatzen zelan informazioa, klaro, nire, kora honetan nire manak publikar algo, bueno, nire bidali nio, nire guztia, eta klaro, etzun da nire. Orduan, argitaratu zuena eta proiektua, pues bueno, ahi direz, lau izetan ez da horan dirazte, bai da lan adjunto eta hartzeri gabe. Proiektu hori izena, pues ez da Erasmus Street, zain Erasmus Plus Street. Baina, baina horretu nina, periodistan, dugu da periodistan ez. Arrekete egun kailan eta, pues, sorta, bale, ez da, hain interesan. Bueno, gero, hau ere bai, ematen dut ondateri bat dala, baina edago zerbero ondo, eta baloratzen dute, hori amaiak kontzostuna horretan, baloratzen dute bideo bat. Atzertarrak etortzen dira nian, nik beti antolatzen dut barrera bat udaletzea. Tainera Donostia, pues, udaletzea polita da, gero, anek dut kasino bat zan bere garaian, eta bat ajan etortzen zan, eta batuan, pues, bueno, bera, pues, bueno, ez dakite no zan eta jari, baina, bueno, kasino bat zala eta hori, pues, gustatzen zari, eta gero, pues, alde zarrera juteko, panto taberna juteko bastatzera eta, pues, oso aprobatzen. Eta bakarrikan, antolatzea batik, zea, arrela hori udaletzean, udala, argitaratzen du berri hori, beraien web horrean eta beraien zare sozial guztietan. Eta, klaro, hori nola ofiziala da, pues, Erasmuseko ere kanturatzen dute bilo batzuka, da, kontaketa. Osa, oso bat ez egiten da. Bueno, a ver, eta zer gehiago. Eta gero da kanpo etuinen, bale? Hau ere bai, postara eta bat, dugu horrekoan, hau da etuinen zaharra, funtzionatzen zuen, eta hori gozonekin zer egiten egun, pues normalia eta hori etuinen horretan, eta narakago antolatuta horri alietan, eta betiko sartzen dugu azkeneko horri aldea, difusion, ez nahi, kontatzen. Difusion. Thank you.
hori aldera de difusión, ¿vale? Eta, hortan, la caso edana oso ondo gaudeta, ez da, hau deitzen da, tu inbo, eta hori gantos dira ditu zuen, gauza guztiak, esaten jarri. Orduan, gore ikusten dezue, pues, hartzen dala, dan organo goreneko deialdia, blogean jarretako informazioa, gero ikastetzearen zarrenan ere bai pues, jartzen ditugu zera infografia, gero pues, etuinen jardun aldietan ere bai normalian. Normalian, eta klaro, etuinen jardun aldi batean parte hartzen dezu, eta gorriak izan zure proiektua zabaltzen, eta gero argazki hori jartzen dezu ikastetzeko blogean. Ya sabe que ya cosa hace, ya hace más de manera su Facebook, pues ya iru poisten de su sanatundea. Bueno, eta egin gelditzen da lana, eta lana oso ondo antolatuta, eta no, eta gauza gehiago daude, baina esku batik ez dut zuzenatzen. Bueno, gero, geratu zain ezten ez denez ideia honekin, ze gero berriro helduko diogu gaiari. Bueno, a ver. Eta gero proiektuaren amaiera, proiektuaren amaiera zer egin behar da. Bueno, pues azteko amaierako txostena, vale? Oso informazio zehatza jarreaz dezu amaierako txostenean. Gero valorazioa, proiektuaren bukaeran egin behar da valorazioa eta valoratu behar da zer lortu duzu eta zer nolako impactua izan duen ikasleengan. Datu horiek interesgarriak izaten dira. Bai jartzeko web horrean, eskolako blogean, eta hori datu horiek azken emaitzarekin batean zaitzen bali mazarete garritzen prentzan, ere bai, bostia, batzen duko, ketene maz kuerpo da gusa. Gero dago ere bai, la plataforma de resultados. La plataforma de resultados da Europako plataforma bat, eta han proiektu pilo bat daude. Oso ondo dago, kit de komunikazioa bat, ez ez zure superondo nola igo plataforma horretara osoen web horreia, edo twinning, linka, edo sortu dezutena. Oso bezala, eta linka igo. Plataforma horretan daude proiektu pilo bat, orduan batzutan dakazue supergarri zer nolako proiektua egin nahi duzule eta beste batzutan nahi duzue zerbait egin, baina ez dakizue zer. Orduan sartzea zarete hortan eta daude proiektu pilo bat, eta duan, oso lagunarri izaten da. Eta nahiz eta oso ideia engarria izan, alditu zuen olako antzeko proiektuak begiratu eta beti jasotzen dutu zuen ideia kortekan. Orduan, bueno, jaso mazerkan ez, igual, aportatu ideia. Orduan, hau, ja, orain, testan erregorrezkoa, baina, bueno, zeneteke oso ideia ona bertan jartzea. Bueno, gero, azken emaitzaz, baina, erresagoa da, azken maizta zidea gurean da potentan bezaten da eta beti gozak bezatzen jarraitu bat. Bueno, gero evidentzia, bale? Evidentziak erguarde behar dira. Bueno, hau, egaten du oso logikoa dala, bai? Horain, ez da, beste. Guaz eginean proiektuekin bilika eta amaseian. Eta gure lehenengo proiektua izan zen oso txikia. Zan, unginan bi irakasle metodologia ikastela bat egitera Txiprera. Eta unginan, zoazera, ikastela oso oso nazan, eta leno jarri genitu emartan ikastetakoa. Bueno, oso motiva garria sortatu zen, eta hor, eta bai, unginan abitaratzen gauzak, eta hemen, eta hor, eta bai. Baina, ni ez dut leku konkretu batean gorde hori dak. Eta urtzo bukaeran, amaierako txostenan dute behar nun. Klaro, a ber, orain jarri edabe dekinizat, nik hau dut dago gainera, nik edabitzen dut, nire korreo pertsonala Erasmuserako, eta lanekoa Eduinera. Eta beste gauza batzuk nituen, grege. Beste batzuk pertsonalean, beste batzuk maeganean Erasmus karteta batean. Bueno, ia-ia erotu dut nintzen. Osa, hori dara nola nire. Bueno, lortu nuen, baina egia esan ez genuen lortu diru guztiak, nireko gehi hori dara ez genuen lortu. Osa, eta el nondo ez nondi. Urreiko proiektuan esan nondi, ez da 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 nondi, ez
eta egin un karpeta bat, eta pelirako, eta kontene izan bat, bortan, eta nago. Hori ba izan, nahiko potentea, zeskatu genuen dozentzia, genuen klasea Parisen, jok xarruin, ikasekin kubinan, bueno, eta ere, eta dien nik gana, eta ere, potentzen, no? Azbien? Karpeta batean, ben, karo, amaierako txostena, betetzerakoan, karo, igo behar nuen, eta ezin dituzu, egun link igo. Eta, claro, dokumentuak formatu desberdinetan zure, entun, PDF pilo bat, argazki pilo bat, link pilo bat, eta linkat bai, eh? Luis, claro, nik egin un historiko bat, eta historiko horretan den guztiak oso ondo, gozaren zan dut, baina posi egiten nuen, hori PDF bihurtu eta I love PDF, bai, hori itzen diren PDF guztiak batu, bai, eta PDF, oza, batzuk diran, guraso, bilera, organo gorena, ezare sozialetako linka, oza, un bat ikurrillo, orduan, nik ez dizuet gomendatzen, bintaren generalizera, bale? Baina, bueno, zuek ikusi, pero zuek. Orduan, niretzat, honena da, ikuin bordo ekin ikoso ondo maldatzen nintzen, baina momentu honetan, ekuinin ez da gilaen ondo, orduan, gainera ikuin bordo hori oraindik ez dago irakitzen, eta horri alde batean jartzen baldin badezu dana, dokumentuak deskargatu inbehar dira, argazkiak oso ondiak egiten dira, ez da oso ideia hori. Orduan, nik aukeratuko dute horako aplikazio bat eta bertan dara zertatu. Nik adibidez, hasi naiz erantzen webi, bale? Ja, bitxiko dizut, ez? Oso simplea da, eta hor aldituzue edozein gauza gehitu. Orduan, adibidez, hau da Erasmus Pool, eta hor, datazue, posposterak, Erasmus txokoa, web horreko informazioa, organo goreneko deialdia, gero, irateko ginean, Transilvanian, xarraltatiko proiektua, eta gero goren informazioa gamera, prozentzera. Orduan, danarak azue bintuta horretan. Gero, link hau jarri dut etu inien, eta guan ikutana, jutenez, jarrinez, gaur amaitzen da, logoa kuskatzeko epea. Eta egunute bai, izkuntza gotzituen inguruak, liburu digital bat. Eta ere bai, trebatu ikuste gauretako kostarak, eta ja, Finlandiatik egatu dira. Odo, gauza hori guztiak, gabonetan, jarriko dut bai. Eta dugu, amaiako kastenean, jarrikan, lin hau, sartu. Eta ez, nola, ematen dut otak eri bat gara, baina dero ikasten du, gure bizitza. Eta, bueno, nore batetik gane hori da guztiak, egin zuet ere gaien, egin duela, eta, bueno, Thank you.